Bereziki pixkat alderdi politiko eragile sozial eta sindikalen arteko harremana zitzin behar duan honetan, nik uste dut bereziki bi ideia azpimarratu nahi izango ditu dela, ez? Batetik gai garen, eragile sozial, sindikal eta politiko guztiak, sujeto politiko bakar bat osatzeko, eta nolabait urteetan eta askotan egoten den arlo instituzional eta sozial horren dikotomia gainditu, eta nolabait herritarrak eta langile klasea enpoderatzeko prozesu bat abiatuko duen sujeto politiko iraunkor eta sendo bat eraikitzeko erronka daukagula, ez. Eta bigarren idei nagusia izango litzateke nolabait sujeto hori eratzea, nolabait bertan parte hartu beharko genuken eragile sozial, sindikal eta politikoen ezaugarritzeak eraberritzera eraman beharko gaituela, ziurrenik ere planteamendu klasikoak ere krisian daudelako eta beraz gure burua eraberritzeko beharra daukagulako, baina era berean ere gure arteko harreman berri bat ere eraiki behar delako, harreman askoz ere dinamikoago bat, askoz ere dialektikoago bat, hierarkia alde batera utzita eta kontziente izan da, batzutan kontrasan eta esan duan bezala harreman dialektiko eramango gaituela, baina baita ere aukera berriak sortu daitezkela elkarlanerako eta nolabait konpromiso amankomunak egiteko, lehen aipatu dugun sujeto politiko horren osaketa eta sujeto horrek osatu beharko luken alternatiba integral hori garatze aldera.